Kaixo, ikastaro honetan ikusiko dugu ikasle gisa sartuta, ze aukera ditudan ikastaro batea sartu izkioz. Bueno, demagun, ikasle bezala sartu naizela, eta hiru modeleko ikastaro ditudala, hiru modulo. Sartuko gaitako batean, adibidez honea, B eta erdi mailako mendietako gidaritzara sartuko naiz, ikasle gisa, eta hemen azaltzegu ikastaro. Egia da modelek aukera asko ematen ditula, eta ikusten zuen bezala, ikastaro honetako itxura oso txukune dau, eta egia da bere navegazioako edo gogoa mateula ikastaro honetan zehar ibiltzeko. Orduan, ikastaronek edukiko ditu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 atal, 8 unidade didaktiko edo 8, ez tokiz emarriko unidade didaktiko, baina 8 atal, eta nahiko manu baitere, hemen daukezue eskubitako zati honetan blokeak erakusteko aukera, hau beti bezala. Orduan, hemen goran menu bat azalduko zaigu, zerbitzu desberdinek ikastetxetako, posta eta odeian, Nextcloud eta Zimbra. Eta gero fijatzen bali mazate, ikastaro honetan, goiko sekzio honetan, aukera desberdinek ditut. Adibidez, sections izeneko honetan, azaltzizkit hor beran ikusteit zuen karratuitako unitate didaktiko edo sail edo atal desberdinek. Gero, zeintzu dien ikastaro honetako partaideek, hemen ikus ditzakegu hainbat partaide, hauetako baten klikatu izkioz, posible izango nuke berari zuzenen mezu bat bidaltzea. Atzera juteko nahi zuen bezala, nera hemen klikatu, hemen dakeu Ogi Apurren izeneko egitura hau, hemen klikatzali bat ikastaroan joa, zuzenen, lehengo lekua. Eta jarraitu zonekin, partaideak eta daukze beste aukera bat kalifikazioak ikusteko, jakiteko ea nola zoazten. Hemen, gure kasuan ikasle hau fiktizioa danez, hemen dauzket jarduera desberdinek, ez dauke inungo notaik, ez dauke inungo sarreraik, ez noiz sartuan, eta ez baina, zuetako bat ikasle erreala izango baliz, bertan azalduko litzaizkioke bere kalifikazioak. Eta gero, ikastaronek baditunez hainbat baliabide, mota desberdinetako baliabidek, adibidez foroak, hemen klikatze balimat, aterako izkit ikastaro honetan dauden foro guztik. Ikastara ikusteko beste modu bat, hemen azaltzetena. Eduki interaktibok, hemen klikatuko banuke, hiru eduki interaktibok daudenak ikastaro honetan azalduko lirateke. Orduan ikustezue, kanpoatean ez, sartuko naiz berzi ikastaroa, ikustezue aukera desberdinek ematitula. Gero hemen beste honetan nire ikastaroak, beti bezala, hiru modulo ditudanez hor agertuko naiz. Hor agertuko zizkit, hiru ikastarok, agenda ikusteko, aginte panela nire ikastarotara juteko, eta ezer berririk hemenez, beste bizitalditan, beste ibilalditan egin duenekin konparatuz. Adibidez, hemen kasu honetan jakin nahiko genuke unidade didaktiko honetan, klikatuko nuke, eta saltze zai laukitxo hortan dauden edukik. Eta, aztu gabe, eskubiko parte honetan baita ere, orokorren lehen aipatu ditan goiko sekzio hortan ditudan aukera, hemen izango ditudala.